te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. Bueno, taldea oraintxe bertan momentu honean dago, ez? Egia esan ez genuen espero horrelako situazio batean egotea, baina hori aste honetan orain pixka lasaitasunarekin, hurrengo partida zaila delako eta prestatuko dugu 3 puntuak ekartzeko oneraka, ez? Pozik gaude, azkenan ez genuen espero, ez? Orgoien egotea, baina hau bakarrik hasiera da, partida asko daude, ez dira erresa izango, baina lanean jarraitu behar dugu, eta momentu hau ere bizi behar da, pozik gaude, eta lasaitasunarekin eta lanaren bidez saiatuko gara partida guztia ondo ateratzen, ez? Ondo moldatu dira, ez? Entrenatzailea bere ideiak ipini ditu eta taldea ondo ari da aurrera ateratzen. Jokalariak berriak, esperientzako jokalariak dira eta nabaritzen da. Eta egia esan, taldea ondo dago bai zelaian bai kanpoan eta hori nabaritzen da, ez? Igandero partidoetan. Partida oso berezia izan zen, azkenean armaiak beteta zeuden, jende pilo bat, eta hori ilusioa egiten digu, ez? Azkenean apoio hor kanpoan egotea, guretzako polita da, ez? Eta partida egia esan urduri hasi ginen, bi talde gipuzkoar azkenean urduritasun hori nabaritzen da, ez? Beraieko ondo atea ziren, eta kostatu zitzaigun partidan sartzea, baina azkenean ipini ginen, lanean jarri ginen, eta lortu genuen gol horiek sartzea, gehien bat bigarren zatian, eta nire ustez garaipena gure alde atera zen, baina merezitakoa, eta lanean jarraitu behar dugu, hurrengo partida irabazteko. Oso berezia, azkenean oso arro sentitzen naiz, ez? Errealeko kamisetarekin 200 partidotara iristeagatik, baina nire helburua da horrela jarraitzea, lanean jarraitzea, partido gehiago nahi ditut, eta lanaren bidez, esfortzuaren bidez, humiltasunez, saiatuko naiz partido gehiago izaten kamiseta honekin, eta eskerrak eman jendeari, egunero hor daudenei laguntzen diratelako, hainbeste partido jokatzen ari naizelako, eta berezia izan zen azkenean Oiartzunen kontra, 200 partido horiek egiteagatik. Orain geldialdi hau lasaitasunez hartuko dugu, pixka deskantzatzeko ere, hurrengo partida oso zaila delako, talde oso ona daukatela, baina gu orain lasaitasunez, hurrengo astean gehiago prestatuko dugu partida hori, eta ikusiko dugu ze mailan gauden. Gogorra azkenan Atletico Madrid beti talde ona izaten dutelako, Champions jokatzen ari da, jokalari trebeak azkarrak dituztelako, selekzioan dabiltzatenak, eta zaila izango da, baina taldea ondo dabil, defentsiboki lana handia egiten ari gara, saietuko gara beraiei oztopoak jartzen, eta ea fin gauden orgoian, golak sartzen ditugun, eta ea 3 puntuak ekartzen ditugun, hori ikusteko non dagoen taldea, ez?